Arratzaldean da mugi etorri danen. Zer baino lehen eta lehendabiziko aztergaiari lotuta, itzia gintzat ezin izan da bertaratu kontaktu komita positibo eman du pertsonatik kontaktuan egon dalako, eta idazkariaren jakina hasi dio eta aurreko baten kasu baten antzala eta realdu izan zanez ezin izan zan bertaratu. Eta horrein honetan, bengoela zanixatuta jogei eta prestatu dugu golatxe. Espero dute arazorik ez dala egongo, baina bintzat horrela zuzenean badagoela ziurtatu dezakegu, eta teknologia berri hori izker nahiko entzuko dara espero dut. Hortaz, lehendabiziko aztergaiak COVID-19 dutxatzeko edo eratzeko prebentzio neurri gisa honako onartzea hala badagokio. Osoko bilkura bateak itxita egitea. Hala gode? Bigarren aztergaia aurreko bilkurari 2021ko urtarrilaren 28koa dagokionak zirudua onartzea hala badagokio. Badago ekarpenik edo iradokizunik? Bai, bagoaz batatzea dut. Ez dute komentatu urgentzia eskutuak hori hasieran esakatu. Prozedura kontuari alatan, ogasun batzordean egon zinatenak badakizue, baina berez prozedura jarretuta bosgarren aztergaian itzia pausunaleko lehendabiziko zenbakin proiektu aldaketaren ukan, baina ondoren Jesus eta salduko digun prozedura kontu bategatikan proposatzen duguna da ebakuraleko bigarren kreditu aldaketa ere txartatzea. Ondo ikusten duzue? Bai. Orduan ondo iruditzen bat duna zaizue jakin da bosgarren aztergaia kreditu aldaketa dela jarraian egingo dugu. Zaten derbi gaiak lotuta daudelako. Horren bestez, hirugarren aztergaia alkatearen dekretuen kontrola. Badago galderari maila. Dakar, naurrogeita bat, nala, egola arkitekto teknikarien lanpostu auzoa onartzea, da... Aplizu, ez da? Gero, akaso izozkien tema, ikusten dut itxita dagoela, eta puntu batzu eta emo izozkien txagoan hori. Egia dago, anainda eta... Bai, dago eta guztia orkestu dute, ez lehitu zaiek, eta kontratua sinatzea eta lehitu dute. Baina, normaltasunez joan da, denando joan da, eta zenbrozoa daude. Irigitzen maiatzen? Bai, orain bez kontratua sinatu, irekiako dute. Gero dakar, Zazpi, da, idazkarientzako teknikarien izan da dena. Bai, hau da ezagutu zenuten gaitziber, joan zain, eta bere horrez beste lakide bat etorriz. Hala da gindi. Kasu honetan, hau gara eta zazpi da Beste bat ez dute gaudetzen ez da gitzertan part. Egun da EARK interesuna izateko eskaera. Bai, hau da interesuna izateko eskaera. Bai, hau da herritar batek dauka konflikto bat bere eraikineko komunitatearekin. Eta orduan eskatu zigun espediente zehatz baten, iduritzako espediente zehatz baten interesuna izatea, hau da, ikusiak izatea zer zen. Orduan, dekretuaren bidez erantzuten zitza.
Zehazki, kasu honetan erantzuten zitzaion, berak eskatzen zigun zehazki, berak eskatzen zuen, badakit obra bainoen bat eskatu dela, eta ikusi nahi dut ze obran bainoen den. Guk erantzun diogu ez da horrela. Baina, Onartzako sorospen, hori gabeko aurrera, hori gabeko egin da. Astelenean da, azken eguna aurkezteko proposamena. Astelenean. Eta gero ja dagoz, eguna eta sortzen, gatzetan da, dira da, eta etxeako arkitekto tekniko bat, kontratatzeko. Bueno, hori martxan da, realitatean hau da, gaur egun arkitekto teknikoaren aparejadorea dena kontratu aldaketa bat da. Nolabait babestu nahi da Patriziarekin gertatu dena ez egotea da blokeatzea lanpostu horreko daukatik inara. Orduan, behar, badakigunez behar ditu lan pertsona, bat debarako esklusibo eta beste bat debartaritzea batean egongo dena. Logikoagoa izan da, izendatzea arkitektoa denboraldi baterako, eta eskarmen. Kontratu aldaketa ez da izan, baina ez da inbertu. Besterik. Laugarren aztergaia Iralain enpresak kudeatutako 2021ko trafiko isunei buruzko alkate dekretuen kontra da. Bainolako ekarpenik. Bosgarren aztergaia Itziarko auzolaneko lehen zenbakidun kreditu aldaketa aldatzea hala badakio. Jesus, negonezu azaldu prozedura, pandoren Itziarrak hartzea hitza edo. Lehena komentatu duzun bezala, zeigarren puntu eta bosgarrekoa alkarrik lotuta daude. Degako udaleko bigarren kreditu aldaketa eta Itziarko auzo udaleko horren kreditu aldaketa. Horren, proposatzen bat etorri da Itziarko auzo udaletik esan ez Antzorregi Arribako baserri egitea nahi dela. 2021ko aurrekontuan daude 40.000 euro jarrita aurrekontuan. Eta Euskaldena aurrekontuak gutxi horrela kostatzen dira 150.000 euro bide egitea. Proposatzen dena da kreditu aldaketa bat egitea bide hori egiteko. Eta ogasun batzorderea izan esan, Debako udalak aportazio bat egitea 90.000 eurokoa Itziarko auzo udalek. Eta ordu bezako zen Debako udaleko aurrekontuan bigarren kreditu aldaketa egitea transferentzia kapitalekoak Itziarra pasatzen 90.000 euro eta hori indikan gure atxote egitea. Eta gero segido Itziarko auzo udalean kreditu aldaketa bat egin, gastuetan Antzorregi Arriolako bidea 90.000 euro gehitu, eta mundikan jasotzen duen diruan transferentzia kapitalekoa. Hori da pixka. Bi kreditu aldaketa laburpena. Itziar, Ibalduna Zuzuria daitza. Bueno, euskek esplikatu duna, inberrian kreditu aldaketa batiko dira, azkenean bipa auzo bezala dira, baina helburua da kreditu aldaketa horrekin, Arriolako bidea konpontzeko ikusita dagoan 40.000 euroko pastia hori, 150 pastia. Eta hori atrenan hartzen da, berria esleitu eta bere prozedura jarraituko bestetan dut. Ados, bide. Zuria ditza. Yo más que nada quería intentar poneros brevemente un poco el por qué se dan esos dos pasos de guarda
necesidad de incrementar 90.000 euros el presupuesto de Itziar para cometer las obras de casería del camino a Ariola, pues había dos opciones. O hacíamos modificación de créditos en Itziar y iba contrastando la cuenta, o hacíamos en DEVA, en el intento de DEVA, con una aportación extraordinaria y a su vez hacíamos una modificación en Itziar. Entonces, al final se decidió hacer la del doble paso, hacer el DEVA en Itziar, y fue porque en principio, tal como nosotros entendíamos desde la Noche, el decreto foral, como el convenio que llevamos en su día, hablaba de una asignación ordinaria según unos criterios y porcentajes asignada a Itziar, pero esto hablaba de la asignación extraordinaria y consideramos que tanto el convenio como el decreto habla de un carácter finalista del presupuesto. Hay otro documento que está todavía sin debatir, que es el acuerdo de ITES, donde se contempla la utilización del saldo por parte de Itziar. Como de momento todavía se está sin debatir, pues creemos que era más conveniente ir por la vía de la asignación extraordinaria, dada la importancia que tiene más el importe, y no ir ya contra el saldo. Entonces, esta futura habrá que resolver cómo funcionar, pero bueno, de momento pues simplemente era por eso hemos decidido hacer dos pasos, porque pensamos que era mejor ir tomado extraordinario que no con el saldo hasta que decidamos qué hacer con ese documento de las políticas. Nik gehitzea, Arantxa baina ez dago hemen, ere izenean ez defitzeko, baina badakit komentatu zarean, eta aipatutako argudioak ere ondatzen zitula, eta egia da azkenean hitzarmena dela oinarria, eta bueno, da hori beharko dugu, batez ere aurrerantzean, horrelako egoeren aurrean eta bar, ezintasunak hauek ezokitzeko eta prozedura bat izan da. Orduan hori xere bakarrikan esatea, berari ondo iruditu zitzaio modu batera edo bestea egitea. Hortaz, boskatu ingo dugu. Lehendabiziko kreditu aldaketa horren aldeko boskak. Hau batez. Orduan, seigarren aztergai gisa, debako udaleko, bigarren kreditu aldaketa urgentzia sartu egun puntu hau izango ditzateke. Norbaitek zerbait gehitu nahi baldin badu. Aldeko boska. Hau batez. Seigarren aztergaia, hilariko ordenantza fiskalaren aldaketa onartzea labadakio. Zia? Puntu hau ere atzerteko gastunean atzertu genuen, eta, hilerria irekian izateko, hilerri izatian ez dauden zerbitzu batzuk egongo dianez, ordenantza fiskaletan gehitu behar dira tasa batzuk. Orduan horretarako, bai jartzaitzata kontrazeletako teknikariak izbidea piskatan zertzen, eta oinarri bezala hartu da usurri dugu 2008ko ordenantza fiskaletan hilerriko tasak edo zehazten dian eredu hori hartu da. Eta horietik aipatu genituen lenguan batzordean, aztartean, eta horretxekin egon arraituko du, eta gero begiratzen dian ez ordenantza fiskala, jungo gara begiratzen. Zerra eraldatu bat, baina bintzan honbaitek ikasteko, hori edatzeko zonena. Badago ekarpenik. Aldeko boskak. Hau batez. Zazpigarren aztergaia 2021ko aurrekontuetarako mailegua eskatzeko lehiaketaren esleitera erabakitzea hala badagoki. Zuri da entzaitzia. 2021ko aurrekontua lanzeretariko inanean eta onartu zanean eta horrek ikusi zen 250.000 euroko mailegu bat eskatzea,
eta kontratzaileak bankuko jala duten bankuei proposamena eskatu ziren, eta bost sukursaldo eta bietatzen proposamena bidali duten laboratzak, Kutxabankek eta BBVak. Orduan, Ogasunaren erazkatean aztertu egin eta ikusi genuen laboratzak eta Kutxabanken artean dintzak oso zauntekoak gehalak, eta horreko maileguak Kutxabanki eskatu zitzaien, eta hau egontan laboral kutxari eskatzekotan geratu ginen. Orduan izan ditzake hori ondan ziren. Badago ekarpen. Aldeko Oskar. Hau bat ezagaz. Zortzigaren astergaia lankidetza itzarmena onartzea nola dagokio trafikoko buruzagitza nagusiak erakunde autonomoaren eta Espainiako udalerrien eta provintzien federazioen artekoa. Informazioa trukatzeko eta elkarren lankidetza administratiboa emateko. Gehien bat izan da proposamen bat udalangile batetik etorri zela, pixka errestearena eskari desente egoten dira trafikokoak, eta orduan Donostira joan behar izatea, zuzendaritzara, eta hori ekiditze aldera eta herritarra zerbitzu hobeago bat emate aldera, lankidetza hitzarmen hau sinatzea proposatu zuten, eta oso politikulatik pasa behar da aurrera gauzatu izateko. Hortaz, taldearik ez baldin dago, aldeko Oskar. Hau bat ez. Bederatzi garren eta azken lasterdaia eskari eta galdera. Zuen atitza. Galdera, eta pasango dago zubia zema, ikusi dugu hasi direla sobrako movimiento batzuk badagozen hor, eta bigarrena da, nola egin genuen programa participación ciudadana, Bioskoren temakin, haber nola dago, no zerbait atxeakin da, eta ez dugu zerbait. Galdera. Galdera gehiago Caldera y digamos una buena relación al expediente de contratación del servicio de comunicación. Ahí Itziar nos adelantó que había algún cambio de criterio en el importe con el que se había hecho el expediente. Bueno, eso, luego queríamos hablar también del aplazamiento del Pleno y los dos puntos de gobierno que nos han celebrado. Y luego una puntualización sobre la publicación de los presupuestos 2021 que no los tenemos en la web. No están publicados y yo creo que sería conveniente. Y queríamos también comentar algo sobre la situación sanitaria de la pandemia. Baleretik hasi manez. Bueno, zuriari dagokionez, atzerapen minimo batekin, baina azkenean hasi zidan, egin zuten lehendabiziko golarri izan zen kasetena bertan sartzea, gainera ez zuten kudeatu ETS-ekin baimena eta baimen berezi baten baina zitzaien pasiotik sartzeko, eta zain gaude Gipuzkoako Foru Aldundiko ondareko zuzendariak aurkezpen publiko bat antolatu
naizun seguruenik hemen, deban, eta hori, bai, Josebarekin eta nirekin hitzordua lotzeko zein geratu zen, orduan horren zein gehiago da izan. Zer izan da, publikoki, zentazio? Bai. Pentsatu beharko dugu ze espazioetan egin, ze pentsatzen dute interes desenteko aurkezpena izango dela, orduan pentsatuko dugu ze espazio atonduatarako. Bigarrena eta partaidetzari dagokionez, zoritxarrez itzi da Gonzalezek bi lagun galdu ditu epe oso laburrean, eta esan zigun pixa bat behar zula, jarri da egana ere, uste gaur bertan aritzekin bilera bat egin dula eta euskara teknikariarekin, orduan martxan da eta planeatzen nahi da pixa bat noiz etorri, eta hori esan zigun lanean ari zala, hori pixa bat bi azteriek izan dira arazo pertsona lotutakoa. Zer hori ditu neko zen dute? Pixa bat, gehienek izan duanari da, bera sentitzen du atzerapen hau, baina azaldu duen bezala bertaera batzuk ematen zaizkio pertsonalak, eta berak ja egin du pixa bat, kronograma bat, zer lan daude, orain urren urratzan eko zuen egin teknikariekin eta ere prestatu behar dian lana ja herritarrei orkesteko mapa dokumentala izan daitekena, eragileen mapa eta hori guztiak gaur beraiekin hitz egin dugu eta adostu dugu ja, bai eragileei inkesta edo fitxa edo hori guztian nola izango da eta nola egingo dugu, eta baita ere hori guztia nola eman eragileei web horrian eta bere lekua eta horrela komunikazio plana egongo zen, hori ere saioarekin printzipioz hitz egin da dauka eta aurrera pausu batzuk eman ditu, baina hori gabiltza azteneteko atzerapen bat egin, baina maiatzean ere bera proposatu zuen igual Euskal Herriera etortzea eta beste saio batzuk egitea bai alderdiekin, bai teknikariekin, bai pixka baia ekaina, ustaia gustukoari begira. Baina bai, printzipioz infograma egin zan eta epe baita maiatzerako azteko planifikatuta zago bezala. Hirugarrena komunikazioari lotutakoa horregotan proposamen bat bere zer jarri dudulako kalkulaiteakoan, ez da jarri duen bila eta zan garena. Egin zan galdetu zan eta kante horretan ez-eskoa gazu zanez, ez da inolako modifikaziorik egin eta uste tepea gortuta gola, ordu horixe. Lau? Bai, bia gortutatzen da epea, ez da? Ez, ja maitu zen... Komunikazioaz lehitzeko kontratua, ja. Astelenean edo ostiralean amaitu zen epea, enpresa bat bakarrik aprestu zen, eta, ja ireki ditu sobreak, ireki zen lehenkoz, kasu honetan, baloratu behar zen, enpresa bat bakarrik, aurkeztu denez, bakarrik baloratu behar genuen, dokumentazioa, zegoen, dokumentazioa ondo aurkeztu dute, orduan, haiei esertuko zain. Informatzeagatik, bide batez, nire izan dakioke, ondo atera dela, aurreztu delako aurrekontuan zegoen 40.000 euro eta enpresa honek proposatu 2.000 euro gutxiago, aurreztu da. Eta gainera hartu dute konpromesua bere taldeko kide bakoitzak, zerrekoitzak planteatzen ziren, hobetuko duela zerbitzua 12 ordutan. Orduan, hori jarrika badago jak zerbitzua zehituko da, eta izan daiteke ondo atera dela. Aurreztu berazko dira eta zerbitzu onak egiteko kien ondo da. Ezki ez banabil laugarna ekarpen bat zan, ez da? Sí, bueno, es un poco intentar corregir la situación que hemos tenido este pleno. Hemos comido el pleno de marzo, se pasó a abril y lo que estamos viendo que la Junta de Gobierno también, os comenté el otro día, ya la tarde para la convocatoria, pero llevamos 2 meses sin hacer.
Entonces, a nosotros la sensación que nos queda es que estamos reduciendo los espacios de participación para la oposición y queríamos pediros corregir esa dinámica, sin más. Los compromisos que se adquirieron en la Constitución del Ayuntamiento respecto al funcionamiento de los órganos, pues que se mantengan y que se respeten. Es algo de todos, pero creo que conviene hacerlo así. Bueno, arrazoi oso kasu, osoko bilkurarena izan zen kontu tekniko hura, eta ikusita ze petan geratzen zen, gai zegokienez horregatik ez genuen egin eta kontrastatu genuen, eta zuen aldeko iritzia jaso genuna baieztatu dezaken. Oraingoko tokiko gobernu batzordeari dagokienez, ikusi duzue oso aztergai gutxi zeudela osoko bilkurarako baita ere, eta horrexegatik ez genuen eskatu, ez genuen deitu. Egia da, konpromiso hori hartu gendula ekainaren, 2008ko ekainaren 15-ean, ekainaren 15-ean, baina horixe, deitu behar baldin bada nahiz eta aztergairik ez eukien indikan horrela, alaxen dugu. Nosotros somos partidarios de que sea así, sí. Bai, argi geratu da. Bosgarren... Horre zela, ez dago puntua zela maien, zela, o bilera hori egin oso. Sí, realmente es que, a ver, temas sí que hay. Aquí, en el día sabemos que han salido, pero sí sabemos que hay temas pendientes, proyectos que están en curso y decisiones que están tomando que siempre es bueno compartir. Entonces nosotros sí pedimos, reclamamos ese espacio de poder participar en la gestión municipal y tenemos los mecanismos y queremos estar ahí. Simplemente es eso. Bueno, berretxi, arrazoi osoa daukazula eta horrela egingo dugula mendikan aurrera. Hala ere, jakin dezazula nire zurean, beti bezala disponible nagola edozein gai komentatzeko eta epean barruan komentatzen balde ez du, baliabidea egin duke zalantzarik gabe. Bosgarrena, aurrekontuen publikazioari dagokionez. Bueno, pues esos no están publicados. El otro día alguien me reclamó, me preguntó pues, un recurso concreto de un área y como pues está en la web. Entramos y no estaban publicados. Entonces, pues, bueno, que teníamos que tener cuidado con eso en el ejercicio de transparencia y seguir la línea que se ha seguido hasta ahora, ¿no? Cuidar esos detalles y facilitar la información a los de barras. Bueno, eskertzen dizut, egin jakitun, eta hori saietuko gara bihar bertan akatxe oso zentzen. Eta azkena, pandemiari dagokionen. Bueno, esto es un tema que nos pilla a todos de sorpresa. Tenemos unas cifras de las más elevadas de Euskadi. Entonces, queríamos preguntar si se va a hacer algo especial. Ya sé que es difícil. Hemos leído las declaraciones que has hecho en los medios públicos diciendo que tenemos herramientas y competencias para abordar esta situación, que yo creo que sí las tenemos. Nuestro grupo piensa que sí tenemos competencias y debemos hacer uso de ellas. Tenemos una policía municipal, tenemos un servicio de comunicación, un cuerpo técnico municipal con capacidad para poder articular acciones y sobre todo lo que tenemos es un acuerdo entre los grupos municipales muy claro en ese sentido. Entonces, lo que reclamamos es aprovechar estos mecanismos que tenemos, estas herramientas y nosotros desde AJPNV os volvemos a tener la mano y nos ofrecemos a colaborar de la manera que consideréis oportuno. No tenemos la clave ni la solución, pero estamos convencidos que entre todos podremos avanzar mejor. Entonces, esa es un poco nuestra propuesta y estamos dispuestos. Nire komunikabideetako baieztapen dagokionez, esaten osasunaren alorrean. Pentsatzen dut hartuko zedula, nahiko agina zapixat. Udalaren bezala eta alkaten ezen dinean zerretasun ditudan. Noski aipatutakoak hori badaude, martxan daude, irizpideak dituzte, eta hortan egira baina gu eskua zabalik ariatzen den proposamen aztertzeko. Zehaztapen maila altuagoak inbaldin bada. Eta honen bestez ez baldin badago besterik, amaikutzaten badago osoko bilkura.